Hemengoa garelako. Kanpotik ez gatoz. Hemengoa gara. Hauxe baita gure herria, Euskal Herria. Sorreratik bertatik euskaltzaindia Euskal Herri osoa hartu izan du eta Euskal Herri osoa lan egin du. Gaur hemen irailean izan genuen horren karietara, hau da jardunaren karietara, erakusketa bat erakusten dugu, eta hemen ona bildu izan ditugu hainbat osagai, gure historiaren hainbat osagai, eta gure historiarena esaten dudanean, ez dut nahi esan bakarrik euskaltzaindiaren historia, espada euskararen historiaren aldetik, hainbat osagai. Hainbat osagai ekarri dizkigutenak azken batean lehen esandako horren funtsa eta mamia. Euskara bat dela, euskaldun garenon aldetik, euskara horrek batzen gaituela, eta euskara batu horren aldetik jo egin behar dugula, joan egin behar dugula. Nik uste maila instituzionalean, azkeneko urtetan, lortu dugu, Etxegarai, Ugalde, Arrabit, Jaunei esker eta beste hainbati esker komunikaziorako lortu dugu zera bat, konplizitate bat, euskara aurrera eramateko eta euskararen ikusgarritasuna areagotzeko Ipar Euskal Herrian. Horri eutsi nahi diogu, uste dugulako bitarte, horren bitartez, horren bidez eskuratu dezakegula, erdietsi dezakegula, euskararentzako etorkizun hobe bat. Nola ez, gaurko egunez gogoratu behar dut, gure burua izan zena urte luzetan, Jan Arixelar jauna, baina gogorapen horrekin batera, esan nahiko nuke, bera gaur hemen egongo balitz, seguru nagoela, animoak eta laguntza eta arnasa emango ligukela aurrera jarraitzeko. Aurrera jarraitzeko asmoa daukagu. Eta aurrera jarraitzeko horretan, eta honekin bukatzera noa, jakin behar duzue, gaur Baionan zabaltzen irekitzen dela erakusketa hau, baina Baionan bakarrik ez dela geratuko. Ipar Euskal Herri osoan zabaldu nahiko genukelako eta pausuak eman Euskal Herri horren partaide diren bestelako pertsona horiek, bestelako euskaldun horiek ere ikusteko aukera izan dezaten. Beraz, estrenatzen dugun erakusketa honek arrazoin bat baino gehiago izan du sortzeko. Alde batetik duela mende erdi bat Arantzazuko biltzarrak Euskara Batuaren alde ekarri zuen onura aipatu ginuen urrian Arantzazun. Baina bestaldetik, iparraldean ere Arantzazuko biltura egin aintzin, Baionan, duela 54 urte, oinarrizko lana izan zela ipatu nahi genuen. Eta eskoltzainan pentsatu genuen zerbait egitea Baionako bilkura hoietaz. Herriko lehenik, Baionako herriko etxean, irailean, batitu Koiozen eskutik
kolontu bat egin nuen, han mintzatu zinen, Baionan adertu ziren jendeak, Giraztar, Dava, Edeko Herrigara, eta Itxaroborda, eta oso interesgarria izan zen. Eta gaur, nahi ginuke hori osararri izan ledin, eta ikus dezagun pixka bat ze egin zen tekstuak erakutsiz. Euskara batuaren adierazpena, Arantzazutik mundu zabalera. Euskaltzaindiaren sorreratik 100 urte eta Arantzazuko biltzarretik 50 urte igaro direnean, Euskaltzaindiak honako adierazpen hau aurkeztu nahi dio Euskal gizarteari. Euskara batuaren inguruan eragile publiko zein pribatuek berresteko eta azpimarratzeko Euskara batuaren garantzia eta horrekin batera, orain arteko ibilbidea eta etorkizuneko erronkak. 4. Euskaltzaindiak omendu nahi ditu Euskara batuaren gune hori, hainbeste ilusio, lan eta nekeri esker, osatu eta osotu duten guziak. Hortxe dira besteak beste, beraien buru euskalduna Euskara batuaren bidez alfabetatu dutenak edota Euskararen mundura ikasiaren bidez etorri diren hiztun berriak. Abiaburu, Euskara batua duten euskaldunak, Euskararen demografia berrian gero eta ugariagoak direnak bestalde. 9. Zeregin horietan, Euskaltzaindia bere jarduna erreberitzen ari da, gizarte moderno baten beharrei aurre egin ahal izateko. Gizarte horrek, Euskaran berean bilatzen baitu, hizkuntza propioa duen aldetik, nortasun eta komunikazio tresna eragingarria eta egungo bizi moduari egokitua hartarako baliagarri dena. 10. 100 urte joanak dira Euskaltzaindi sortu berriak Euskararen bateratze saioari ekin zionetik. 50 urte aldiz Arantzazuko biltzara egin zenetik. Euskara batuak Euskaldunen egin ahalak tartean direla eremu berriak irabazi ditu Euskararentzat eta Euskal kulturarentzat. Hala ere, oraindik badira irabazi beharrekoak. Zeregin horretarako tresna paregabea dela erakutsi du Euskara batuak eta bere aintzinamendua jarraitu behar dugu guztiok.